Bueno, sorta ez da beste nondik guztiak. Lehenko aste nazionko porretan, bueno, egun baten, ba, plan aldaketa bat eukin horrela, eta izan hor, horietako egun bat, ba, etxetik atea gau nintzen egun bat, eta zer egin jakin gabe dut, bueno, ba, horren ari dago, aspertura edo, aspertzeko sentsazio horren inguruko sorta bat edo egin, eta bueno, ikantzeko ez dut. Segi zara rua